Bueno, hemen egingo dugu lehenengo akumulatiboaren ebazpena. Bueno, enaz jungo ariketak banan-banan egiten, bezik eta hartuko ditute iru lau bost dolan, ba, ez dakizen bade bori izango dan, eta idu lau bideotxo egingo ditu bakarrik. Vale? Bueno, lehenengo ariketan eragetak egin behar ditugu idazkera zientifikoan. Bai, eragetak egin eta gai emaitza be idazkera zientifikoan emonda. Ebazpenaren gainetik joango naiz azaltzen. Vale? Bueno, hemen daukagu egin behar dugun eragiketa, vale? Eta ditugu ba, bi gauza. Egin behar ditugunak bakoitza bere kontura, segituan, baina bakoitza bere kontura. Alde batetik da, hemen lehenengo atal honetan, lehenengo zatiki honetan ditugu bidekaketa bat eta zatiketa bat, ez dago, hau da, ez dago batuketarik, eta hauze, egiten da dana pausu baten. Hau da, zenbakiak bidertu eta zatitu egiten dira, hemen agertzen diren moduan, hau da, 2,5 bider 6,86 zati 2,32, bider eta 10aren berredurekin propietateak aplikatuz, ba, zenbakitzailean, hau da, goian daudenak berretzaileak batu egiten dira eta izendatzailean dagoena berretzailea kendu egiten da. Beraz, geratzen da 10 ber minus lau gehi minus 7, ken minus 3. Vale? Hau, minus lau, gehi minus 7, minus 11, ken minus gehi bost, minus 11 gehi bost, ken 6 geratzen da. Eta, zatiketa guzti hau, geratzen da 6,45. Bigarren zati honetan, kenketa badago, baina bigarren atala da berredura bat. Gau, berredura bat egiten dugunean, ba, zenbaki hau berretzeko berretu behar ditugu bai 3,1 eta bai 10 ber minus 2. Beraz, 3,1 ber 2 geratzen da 9,71 eta 10 ber minus 2 ber 2 geratzen da 10 ber minus 4. Bueno, orduan, lehenengo eraik eta lehenengo zatikia handi hori egin ondoren eta berredura hau egin ondoren aurkitzen gara bigarren kausu baten eta da, kenketa bat egin behar dugula. Eta idazkera zientifikoan ditugunean kenketak, hemen, bai, lortu behar ditugu, berredura bardina agertzea hemen. Amarreren berredura bardina. Berdin dio, egiten badugu, bietan agertzea minus ber minus 6, edo bietan agertzea ber minus lau. Vale? Principos, ber minus 6 ipintzen badugu, hau da, zenbakirik eta txikiena, ber minus 6, nahiz eta tamaino handiago izan, txikinagoa da minus lau baino, geratuko dira zen gauza guztiak zenbaki handiagoak izango dira. Ez dira gertuko zenbaki amartar, zifra martar gehiagorekin. Bueno, lehenengo zenbakia, bardin geratzen da, 6,45 bidera amar ber minus 6, ez dugunez aldatzen hau, baina abar ber minus 6 ipintzen badugu, hemen, horrezen edo berrezailea txikitu dugula. Hai? Kenbi egin diogula. Beraz, zifra martar bi kendu behar ditugu. Hau da, zenbaki hau handitu behar dugu bi salto. Eta gertzen da, 971. Amar ber minus 6. Orain, amar ber minus 6 bietan dagoenez, bidekai komun ataratzen dugu amar ber minus 6. Eta egiten dugu kenketa. 6,45 ken 971. Bagatzen da, minus 974, bueno, bider amar ber minus 6. Zenbaki hau, emaitza da, baina emaitza hau ez dago idazkera zientifikoan idatzita. Zehatzik, koma, bederatzi eta bostaren artean jarri behar dugulako. Beraz, mugitzen badugu, bi salto eskerreruntz, hau da, zenbaki hau txikitzen badugu, berretzaileari gehitu behar diogu, hemen emoten ditugun beste pausu. Hemen, gehi bi egin behar dugu. Beraz, ber minus e gehi bi, ber minus lau. Beraz, geratzen da, minus bederatzi koma, bos lau bos bos, bider, amar ber, minus lau. Bueno, hau da, lehenengo ariketa. Bigarren ariketan, agertzen ziren bi ariketa txiki, eta ziren arrazionalizaziokuak. Bueno, arrazionalizazioa desberdina da segun erro bakar bat eta batuketa da kenketa barita agertzen bada, eta alde izan edo zein erro mota, izazpi erro honen moduan, edo agertzen bada batuketa da kenketa bat erro karratuekin osatuta. Lehenengo kasuan, bueno, ja bia bat erengo ditu, ez dotu, ez da, enaz pasako bestaldera.
Bueno, trukua zein da? Bueno, erro bat desagertarazteko, bere barruan dagoen polinomio edo zifra edo zenbakia, berretu behar da berzazpira dana ataralizateko. Solte dagoenea. Beraz, zenbateaz bidertu behar dugu? Ba, hemen egongo bazan, bost berzazpi eta x berzazpi erroa desagertuko zan. Beraz, zenbat bost ipin beritugu, gehitu beritugu hemen bidertzen bost bateri bost berzazpi lortzeko? Ba, bider bost berzei. Eta x la berlauri zenbat x berzazpi lortzeko? Ba, x berzei. Beraz, bidertu behar dugu, zatikia, bai goian eta bai beian, bider zazpi erro bost berzei x berriro. Zazpi erro, bost berzei, ekiz berriro. Bi hau ez dugu errepikatu behar hemen bidertzen ez ezebez. Vale? Bakarrik erroa. Orain, behian dauen guztia, kau, egin dugu bost berzazpi eta ekiz berzazpi geratzeko. Erro zazpitik ataratzeko beste. Beraz, geratuko da, bost ekiz ataratuko dugu. Vale? Beraz, bi bider bost ekiz behian. Takoian dakogu bost ekiz bider zazpi erro hau. Kontu, ze hemen, batzutan, ba, pausuak emoterakoan, astu izan zaizkizu edo berzazpi, edo berzei, edo berriru, eza, erro zazpi, zazpi errotarik, batzutan, astu izan dira eta zazpi errodan gauza bat errokarratu bihurtzen da eta olako tontokeria. Kontuz, bale? Ez da merezi biltzea galtzean puntu apurtxu batzuk, ze dana berrezko izango dira. Bueno, bostekiz, zati bostekiz, bidertu beharrean bi hauek, lehenengo simplifikatzen baditu, bostekiz hauek eratzen da, zazpi erro, bost berzei, ekiz berri usati bi. Eta hau, ezin denez simplifikatu gehiago, amaitu dugu. Bigarrenean, bigarren ariketa honetan, agertzen da, izendatzailean, erro karratu bateaz kenketa bat. Zer egin behar dugu? Ba, kenketa batetik erro bat desagertarazteko modu bakarra da bidertzea bider batuketa. Hau da, aken B bider A gehi B lortzeko oran biderka gora berezi izango zan eta karratuen kenketa geratuko da. Beraz, bai goian eta bai beian bidertzen dugu bider honen batuketa. Bost gehi, bi gehi bost erro bi bidertzen goian eta beian. Goikua ez dugu bidertuko konprobatu arte beko biderkaketa egin ondoren geratzen dana ezin dala ze simplifikatu goikuaz. Ze simplifikatu baldin bada, ba itxaron behar dugu. Ba. Kasu honetan, gogoratu beti, kenketa bider batuk edala karratuen kenketa, beraz da. Lehenengo ara berbi, ken, bigarrena berbi, beti ken. Berbi hau kontuz, ze birbi hau doia bosteaz eta erroarekin. Beraz, geratzen da, hemen lau, goikua kopiatu. Lauken, bost berbi, hogeta bost, eta errobi berbi, bi. Hogeta bost biderbi, berrogeta mar. Lauken berrogeta mar, minus berrogeta zei. Kau, minus berrogeta zei, hogeta iruaz, alda simplifikatu. Eta tatxain gauek, eta garatzen dira, minus bi. Beraz dokagu, errobi bider, bi gehi bost errobi, zati minus bi. Horrein zengo dugu, bidartu, hauek. Eta garatzen da, bi errobos gehi errobi bider errobi bi bider bost amar, zati minus bi. Bi aldu bat harakan bideke komuna goian, eta geratzen da, hau honea simplifikatu eta geratzen da zati minus, beraz goiko ikurrak aldatuko ditugu. Minus erroi, ken bost. Eta orain, hirugarren ariketa. Hirugarren ariketa honetan, agertzen dira lau ariketa erroekin. Lehenengoan agertzen da berredura baten eta barruan ba erro baten erroa eta barruan ba, zatiki bat. Bueno, gogoratu. Berredura baten parentesi barruan badago edo zer danak berretu behar ditugu. Hau da, barruko guztiak hau eta hauek berzei. Errotzaileak ez dira ikutu behar. Horren dingo dugu. Minus berzei geratzen da plus, iru berzei, eta aber iru berzei, aber amazortzi, eta hogeta zazpi, berzei.
Zehatzik hartzen da 8 erro? Ba, 4 erro eta erro karratu barruan egonda bidertzen ditugulako errotzaile biak. Beraz ja bide batez 8 erro hau geratzen da. Hau simplifikatu nahi dugunez, 27 deskonposatu behar dugu. 27 da 3 berriro. Beraz 3 berriro hemen behian, beraz 3 ber 6, 3 ber 18 geratzen da. Hauze aldu gain hasiratik, baina bueno, hemen gauz. Vale? Orain erro barrutik kanporatu alditugu ber 8 baino handiago diren berredura horiek kanporatu aldira. Beraz, 18 8, hau da, zenba 8 kote ditugu barruan, ba 2 8 kote eta beste 2 18ra llegatzeko, ze 2 8 kote 16 dira, beraz beste 2 geratzen dira barruan. Beraz daukagu 2 8 kote hauek hemen ipinita, aber 2 eta geratzen diren 2 horiek hemen barruan. Eta hiruaz gauza bera. Kao, satitzen dagoenez barruan, satitzen urteten dau kanpora. X, 3 ber 2 eta 3 ber 2 barruan. Orain, hau erroa simplifikatu aldugu. Eta hau satikia, edo hau eroaiketa, simplifikatu aldugu bebai, ze 3 ber 6 zati 3 ber 2, geratzen da 3 ber 4. Eta hamengo berretzaileak eta errotzailea bikoitea diren ez danak, zati bi alditugu egindanak. Beraz da, 4 erro, A, eren. Eta holan geratzen da. Beste honetan, ditugu bi erro bidertzen. Eta errotzaile desberdinak. Zelan bidertzen dira? Ba, errotzaile komunera laburtu, hau da, MKT ipiniz errotzaile moduan. MKT zein da? 8. Beraz errez. 8 erro. Barrukoa deskomposatuko dugu. Ze gero normalean deskomposaketak egin behar dira. Barruko bidergaketak egitera egin ondoren, simplifikatu alizateko geratzen den erroa. Ba, behatzi, 3 ber 2 ber 7 eta 8 erro, claro, 4 erro sana 8 erro ipintzen badugu, barrukoa 27 da, 3 ber 3 ber 2 ipini behar dugu. Bai? Hau bider 2 egin dugu, barrukoa ber 2. Orain erro bakar baten sartzen dugu eta da 3 ber 2 ber 7 da 3 ber 14 eta 3 ber 3 ber 2 3 ber 6. Beraz daukagu 8 erro 3 ber batuta 20. Hemen berriro alditu gatara bi bikote, bi sortzikote dauz, eta sobratzen dira 4 barruan. Beraz, 3 ber 2, 8 erro, 3 ber 4. Eta bi hauek errotzailea eta berretzailea zati 4 aldirenez egin, geratzen da, ez dugu ikusten, baina hemen bi bat dago, bai? Errokarratu 3. Beraz, 3 ber 2, errokarratu 3. Bueno. Zeren kasuan? Bueno, zeren kasuan, egin baren gauza bakarra da aplikatzea ondo bidek aurra berezia. Vale? Beraz, kontuz. Zeran da bidek aurra berezia? Kenkata baten karratua da lehenengoa berbi, gehi bigarrena berbi, ken bi aldiz. Lehenengoa bider bigarrena. Vale? Zen bat da lehenengoa berbi? Ba, berbi eginez biak. Bi berbi lau eta erro bost berbi da bost. Lau bider bost o gehi? Gehi. Bos berbi hogeta bos, erro bi berbi bi, hogeta bos bide bi, berrogeta mar, beraz, hogei, gehi, berrogeta mar, ken, eta men, ez da bidetzen bi honeaz, bi honeaz, bi honeaz, da ez ez, bidetzen ditugu zenbakiak, alde batetik eta erroak bestetik, hau da, bi bider bi, bider bos, hogei, eta erro bos bider erro bi, erro amar. Horren, geratzen da, irurogeta mar, ken, berrogeta mar, erro amar. Kontuz amen, irurogeta mar, ken, oparketu, ken berrogeta mar, ken hogei, erro mar. Irurogeta mar, ken hogei, ezin da egin. Ze, hogei doia bidertzen honekin. Bale, beraz, holan amaitzen da. Eta amaitzeko, da, erroen baturak. Ka, erroak batzeko, gogoratu, erro bardin bardinak izan behar dira. Bai, errotzailea eta bai errokizuna barruan dagoena. Barruan ditugunak, erabat ezberdina dira, baina deskomposatu ondoren eta barrutik atara ondoren ataraldan guztia igual geratuko dira erro antzekoak edo bardinak. Horretarako deskomposatu behar ditugu. Berrogeta bost da behatzi bider bost, iru berbi bider bost, hogei da bi berbi bider bost, eundara hogei da iru berbi bider bi berbi bider bost, eta eundagota bost da bost berriro. Bakoitzetik
ahal izango ditu atara berbi karrota direnez, berbi edo handiagoa direnak. Oda. Berbi bada iru berbi, ba, iru kanpora. Bider minus bost, minus ama bost. Hau berbi dagonez, bi kanpora. Iru bider bi zati bi iru geratuko da. Iru erro bost. Irua bidertzen eta bi bidertzen, eratzen da, bi bider iru bider bi zati iru. Ba, iru irua simplifikatuko dugu, eta bi bider bi lau erro bost geratzen da. Eta hemen, iru bider bost, ama bost, erro bost. Dana dira erro bost. Minus, erro, minus ama erro bost, gehi ama bost erro bost, desagertzen dira. Eta iru erro bost, ken lau erro bost, minus erro bost.